hori gaur gauean Atletik eta Osasuna aurrez aurre kopako finalerdian eta ETV batek zuzenean eskainiko du partida euskaraz. Eta hori da albistea, arratsaldeon ETV baten gaueko 9:00 aurrera hasiko da zuzenean Osasuna eta Atletiken arteko partida zuzenean eskainiko da, beraz partida Sadarren eta ETVn ere bai. Eta lehendabiziko orduan gaur kirol gehiago, Euskal Mendietan gora taupada urdina sortu nahi duten lagunak gurekin. Gure mendi korrikalari handienak platoan izango ditugu eta beraiek kontatuko digute, taupada urdin hori nondik sortu da, zergatik sortu da. Eta ondoren, musika, Oiartzungo abeslariak bere lehen lan luzea kaleratu du. Bizirik orain arteko abesti ezagunenak jaso ditu bertan eta kantu berriak ere bai. Biba, Bengo! Biba! Biba! Bakarrik, orain bertso bat kantatu behar du. Bai, niasiko naiz? Bai, bai. Maialen zu Atletik edo Osasuna. Haze galdera zaila egin didazuna. Bietan norentzat da zure maitasuna. Bien odol bihotzek ze gorritasuna. Xabizuk Osasuna edota Atletik. Bat baiet ziurregon bestean atzetik. Baina zein bultzatuko duzuzuk etxetik. Biei zorte honena, bihotz bihotzetik. Eta bien bitartean bibazuek hementxe, eguraldira arte. Bibago! Eta bibazuek! Taupada urdina mendietan gora. Euskal Herrian mendik korrikalari handiak direla geroz eta argiago daukagu badakigu hori. Eta orain lehen aldiz Euskal talde batek babestuko ditu gure etxeko korrikalariak. Aritzek azken 5 urteak atzerriko talde batean igaro ostean, Euskal Herrian amaituko du bere ibilbidea. Taldearen lehen fitxaketa izan da Euskal Herriko mendik korrikalari handienetakoa. Biba Aritz Egea! Arratsaldeon. Etorri Aritz. Aritzuri ilusio egin dizu talde berriaren sorrerak? Bai, noski, bestela zintzen hemen egongo, ezta. Lehendik ere elkarlan bat egiten ari zineten, ezta? Bai, iaz hasi ginen, ezta, Domusa Teknik enpresa, lasterketa bat sponsorizatzen edo hasi zen. Handik egin genuen kontaktua, gero ja nerekin elkarlanean hasi zian, eta iaz urtea bukatzea zegoela, deia jaso non eta baiezkoa esan nien, ezta? Bai, lehen elkarlana eta orain erabaki duzu bete-betean sartzea. Bai, eskura jarri ziaten eta egia esan zaila zan ez esatea, ezta? Eta bai, proiektu berria, ilusionatuta eta gogo biziz ez, denboraldia hasteko. Hauxe da zuk esan duzuna, erronka berri honi buruz. Niretzako nik uste garrantzitsua izango dela, batez ere nola sortuan, deitu ziatenen esanez, Aritz talde bat egin behar dugu, baina zuk egon beharra dukazu, horrek azkenean asko bete nindun, eta seguraski hori da arrazoi nagusia ni hemen egoteko, eta beste rollo bat, agian ezain mediatikoa orain artekoa bezala, baina nik uste Euskal mendi lasterketentzako oso gauza garrantzitsua izango dela, eta niretzako ere bai, batez ere pentsatuz seguraski nire azken urteetan nabilela, 38 urterekin, bukaera emateko bidean oso pauso politia eta bizitzeko modukoa. Eta zure ustez, Aritz, proiektu honek zer ekarriko dio Euskal mendi lasterketei? Bueno, nahi gustatuko litzaidakena eta nik uste asmoa ere hori zala, ezta, pixkat bai korrikalari onentsuenak elkartu, nik uste hori lortu degula, bai dagia beste batzuk geratu diala beste talde batzuetan ez, baina nik uste multzo bezala multzo oso lehiakorra osatu degula,
Eta batez ere garrantzitsuena izango da, ea ikusleekin eta afizionatuekin lotura hori sendotzen dugun, ez? Ni pertsonalki asko daukat eskertzeko afizionatuei, ez? Kaletik edo mendian entrenatzen nola animatzen dauten ikusteak oraindik ere harritu egiten nau, eta honekin ikuste oraindik ere bultzada handiago bat emango digula horri. Eta aurretik ere maila ona dela argi dago, baina ekar dezake honek maila ere hobetzea? Bai, nik uste baietz, ez da, gaztei begira batez ere, gure taldean ere bada gazteren bat, ez, 18 urte inguruko gazteren bat, eta orduan nik uste gaztek ikusi ezaketela ez dagoela zertan kanpora joan mundu honetan pixkat sartzeko eta mailan gora joateko, ez. Eta beste talde batzuk sortzea ere ekar dezake, ez da? Bai, ez da, nik esango nuke Euskal Herri mailan seguru, mendi lasterketekin edo kirolarekin zerikusirik ez daukan lehenengo esponsorra dela gurea, ez da, kalderak egiten dituzte edo musan. Eta bai, agian lehenengo aurrera pausoa da, hori ez, kirolarekin lotura zuzenik ez duten enpresak mundu honetan sartu, beste kirol batzuetan egon izan diran bezala, eta agian talde gehiago sortu, Euskal mendi lasterketen maila altua badin bada ere gehiago eta etorkizun oparoa izan dezan, ezta? Ikusi dugune bideoan esan duzu zure ibilbideari amaiera emateko modu ezin hobea dela, beraz esan genezake bat modu hortan daukazula burua dagoeneko eta bestetik hau dela modurik onena horretarako? Bueno, a ber, burua ez dakit hortan daukadan oraindik ez, baina konstiente naiz 38 urte ditut, 39 egiteko, eta badaude 50 urtekin oraindik maila handia ematen dutenak, baina nahiko seguru nago nere bukaeratik gertuko nagola nere hasieratik baino, ezta? Orduan bueno, politia izan diteke ez, hemen etxeko Euskal Herriko talde batean bukatzea, eta ikusiko dugu zer izango dan, ez? Ezin dugu esan urtebete, 2 urte, 3 urte edo 10 urte irango dudan, baina seguro 10 ez dira izango. Eta egitasmonek aukera emango dizu gazteagoei zure esperientziaren bidez zerbait irakasteko baritz? Gustatuko litzaidak, ez da, azkenean urte asko dira, bai mendi lasterketetan da bai beste resistentzia kiroletan, bizitza guztia hontan daramat. Eta gazte hauei ez, egia da gu rebotez etortzen ginala ez, mendi lasterketetara, gaur egun ja gazteak mendi lasterketaria dia hasieratikan, ez, da orduan, gure esperientziarekin pixkat gauzak erreztu edo laguntzeko modu baldin badukagu, oso pozgarria izango litzake. Ze iruditu zaizu taldeko gainerako korrikalarien maila? Ona, ez da, argi dago maila ona ez balute izango, ez liratekela talde honetan izango, ez da, maila argi dago rekisitoetako bat zala, gero noski talde bat osatzera goaz, da orduan talde hortan nolabaiteko jarrera egokia ere beharko da ez. Baina nik uste maila oso ona, gehienak ja Euskal Herri mailan beraien maila demostratu dute, egia da kaso mundu mailarako salto hori falta zaiela, baina etorriko zaie seguru. Eta gero neskak ez, baditugu neska batzuk, batez ere badaude bi neska, ikaragarri dabiltzala, dagoeneko karre asko irabazi dituzte, Espainiako txapelketak izan berri dira eta batek lehenengo egin zuen, besteak bigarren, hirugarren, okerrez banago, beraz seguru etorkizun oparoa izango dutela. Bai, nesak aipatu dituzu, Ainara Urrutia da horietako bat, Onditz Iturbe beste bat, eta Irati Azkargorta ere, bai? Hori da, Irati egia esan ez dut gehiegi ezagutzen, baina Ainara eta Onditz, denbora aldia hasi berri, eta dagoeneko ja medallekin etxean, ez da? Bueno, eta beste kontu bat izango da orain, zuen artean talde giroa sortzea, taldea osatzea. Bai, eta nire ikuspuntutik gauza garrantzitsuenetako bat, ez da? Ni talde internazional batean edo naiz, talde giroa sortzea zaila zen, bazkenean bakoitza bere munduan bizi ginalako, baina hemen ja etxean bizi gara danok, eta nik uste garrantzitsua izan daitekela, ez? Izate hori barneratzea, ez? Taldearen zati gehala eta danok elkarbanatzea sentimendu hori. Eta igande honetan estreinatuko da taldea, Euskadiko trail txapelketan? Bai, gaina etxean, Urretxu Zumarran, nire kasuan nire bizitokian, ilusioz, ez da, lehenengo lasterketa izango da urtengoa, gainera goitik bera Domusa Teknik Team arroparekin, eta gauzak ondo ateratzen dian. Hasieratik aipatu dugu taupada urdina, taupada urdina zabaldu nahi du talde honek Euskal mendietan, zer da taupada urdina? Bueno, nik uste taupada urdina ulertzeko bakoitzak bere modua daukagula, ez? Nik ulertzen dudan bezala batez ere izango da taupada urdina, kirola, afizioa, eta aldi berean solidaridadea, ez? Hiru gauza horiek elkartu eta ea zerbait politia, jendeari gustatzen zaiona eta indartsua egiteko modua daukagun. Ikusi eta gozatu dezagun taupada urdina.
Taupada Urdina izango da afizioa, indarra, babesa eta bueno, oin urte batzu txirrindularitzakin lortu zen moduan, errepidean naranja jaztia, guk lortuko dugu mendixak urdinaz jaztia. Taupada Urdina espero dezagun izatea zerbait batez ere politia, eta guztien artean elkarbanatutakoa, bai korrikalari, bai enpresa eta bai batez ere zalegoa. Euskal Herriko mendi eta inguru guztiek urdinez jantzi nahi duguz, eta dena ondo badoa, horretan buru belarri sartuko gara zapatillak jantzi eta zuon guztion babesarekin. Ze polita, Taupada Urdina zabaltzen den gure mendi guztietan barrena. Aritz, zu ze helburu jarri diozu 2023-ari? Bueno, ja badara matzat urte batzuk lasterketa luze xamarrak egiten, 100 kilometro ingurukoak, eta ja obsesio puntu ere izan daiteke, Txamuniseko nire kasuan 100 kilometrotako CCC hori izango da helburu, eta guztia horra bideratuta. Ze irudiak ikusten ari gara. Bai, benetan. Zoragarriak, Zoragarriak. Taupadak pizten dira bihotzean, Bai, kolore guztietakoak. Kolore guztietakoak. Bai, horixe. Bai, horixe. Bueno, bai, aurrelakoak ematen dizkigun 2023ak ere, Ariz, eta beste taldekide bat ezagutuko dugu orain. Guazema, Goar mendikorrikalari bikaina da, 3 handietan, 2 handietan, Italian eta Bulgarian, goiko postuetan, ibilitakoa eta noski berak ere sentitzen du eta sentitu nahi du Taupada Urdina. Gurekin da, Goar Lopetegi. Opa, Goar, arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Goar, zuri nondik datorkizu korrikarako afizioa? Bueno, ni txiki-txikitatik aitan bitartez eta aita eta bi osabak ikusiz mendi martxatan ibiltze ziela, beti inbidioi eta behaien gandik datorkit mendinganako guztu hoi. Eta 14 urtekin lehen aldiz behaiekin mendi martxa bat inun, eta hortik aurrera pixkanaka pausoak ematen hasi nintzen, pixkanaka juntan oinez ibiltzetik korrika egitea mendin. Eta konpetitzen noiz hasi zinen? Konpetitzen lehenengo mendi lasterketa inuna, mendi martxa horietatik abiatuta izan zen mendi arronka, Euskal Herria mendi arronka, lehitzen iten lasterketa bat 77 kilometrokoa, eta hoi helburua bukatzea izan zen. Eta urtez urte maila pixkanaka hobetzen jun, oain arte. Eta geroztik urtez urte, korritu dituzun horietan zein izan dira zuretzat garrantzitsuenak? Nik indako lasterketa garrantzitsuenak, aritzek baina esan bezala Txamunisea jutea beti da plazer bat, eta hortatik aparte goiereko handitan aizkorriko egun sentioi oso politia izatea, eta horiez gain lasterketa guztietan elkartutako jende guztia eta beti bizitutako momentuk beste korrikalarikin barrungatzen gauzak izateie betiako. Eta orain zure ibilbidean beste urrats bat, beste talde bat osatu duzu, Euskal mendikorrikalariak elkartuko dituena, zer esan nahi du zuretzat bertan parte izateak? Netzako kiston aukera da Domusak sortutako talde hau, eta iruditzen zait Euskal korrikalaringan betire sorte aukela motivazioi eta ilusioi aurra segitzeko eta indar gehiokin hartzeko datorrena. Eta zuk horrela adirazi diguzu Taupada Urdinaren parte izateko zure ilusioak, Goar. Nire ustez trail mundun talde euskaldun bat egotea garrantzitsua da, erreferentzizko talde euskaldun bat, eta Domusak hoi lortzea daukela iruditzen zait eta proiektu politia da indarra hartzeko euskal trail mundu horrek. Bueno, eta honek esan nahi du, parte izateak esan nahi du, Euskal Herriko mendikorrikalaririk onenetarikoa ere bazarela? Bueno, ez dakit, hobena, egia esan, talde politiko bat osatu dugu eta horrekin gatzen ez. Eta talde hortan nekin kontatu izana, egitan arrotzeko netzako. Iaz, Domusa Teknik Trailean parte hartu zenuen, aurten zein da zure helburua? Nire helburua aurten, berriro Txamunisea juteko pasoi lortzea izango zen, eta horta bieia joango naiz, Katalunia, eta lasterketa hortan lehenengo 10etan gehatzeko asmo hortan aldienak eman beharko eta saiatu inbarkoa. Eta hainbeste lasterketa egin ondoren eta hainbeste ibili ondoren mendian, baduzu
zure buruan jomugarik, helbururik ez aurten gora begiragia, baina aurrera begira? Guaintxe bertan nire helburu nagusik mendiz gozatzen jarraitza da, eta aldan eta urte gehien kirol politontaz gozatzen segitzea izango zen. Okerrez pagaude, zuen taldean bederatzi korrikalari zarete. Talde lanean, zer egingo duzue talde lanean eta zer egingo duzue bakoitzak zuen martxan esan dezagun? Printzipioz, gehiena bakoitzak bere martxan iteko asmo hortan dago, baina, seguraski talde guztia bilduko geha proiektun bat iteko, edo zehose berizia iteko asmo hori badago, eta zehose ateatzean alde hortatik. Aritz, bakoitzak bakarka, baina taldea ere hor dago. Nik uste garrantzitsua dela, ez? Egia da gure kirola individuala dela, ez? Talde batean egonagatik ere, bakoitzak bere hankekin korritu behar do, ez? Baina nik uste gu adibidez guarda biok elkartuko geha, azken karrera antzeko xamarrak egiten ditugu, baina bai da egia guztiok elkartu beharra daukagula zerbait egiteko, ez? Zerbait hori etorkizunean ikusiko da zer dan, zerbait hori. Eta elkartzen bazarete, eta elkartu zarete, ezta? Horrelako ekipo bat, talde bat sortzeak, Goar, zure ustez, ze onura ekarriko dizkio mendi lasterketari Euskal Herrian? Horrelako talde batek, lehen esan bezala, motivazio bat biztuko, Euskal Herriko mendi korrikalari gaztengan, hor talde referente bat eukita, eguneroko entrenamentutan motivazioi, talde horta iritsi alizateko motivazioi, eta gainontzen gure arten taldekideen arten asko ikasteko aukera eukiko deu, eta aldan eta gehien erakutsi gainontzeko korrikalari. Eta Aritzek lehen esan du, ezta, nundagon diferentzia lehen, jendeak, kirolariak, nolabait esan da, rebotez iristen zirela mendi lasterketetara, eta orain datuzen gazteak mendi lasterketaria dira hasieratik. Bai. Hoi azkenen sustatu inda, eta ikustea mendikorrikak guainik asko zer esan handia dukela, eta Euskal Herrin afizio handia daula. Aizu, eta bitxikaria moduan, taldekako lasterketarik izaten da? Aipatu duzu, ez da oso banakakoa dela zuen kirola, baina badago taldekako lasterketarik, Aritz? Taldekakoa baino klubeka izango litzateke. Gure kasuan gu taldekoa geha, baino klub desberdinetakoa geha, ez da? Hori da diferentzia. Ados. Errelebo moduko lasterketan bate badagoela ustez... Bai. Bate edo beste, baino ez di asko. Mendi lasterketa esaten ari garen bezala Goar banakako kirola da, baina zuri zer ematen dizu mendi lasterketak? Nei mendi lasterketak askatasuna emateit, nahi duzun lasterketa aukeratu eta motivazioi bilatzea izuen lasterketa aukeratzekoa, eta hortaz gain asko ikastea mendi lasterketatik. Bizin gertatzen gauzak, gora berak, mendi lasterketa baten gertatzea daude. Ultra lasterketa luzetan, eukitzen gora berak, izatei bizin pertsona batek eukitzeitun gora bera guztik, eta hori asko betetzen gauza bada. Zuri Aritz, zer ematen dizu kirol honek? Nerea dana, ez da, ekilibrioa batez ere ez, oreka, lana, familia eta kirola hori da nire bizitza, ez da, kirolik gabe ni ezingo nintzateke bizi inolaz ere. Hirugarren lagun bat agurtuko dugu, zuek hemen egotearen arrazoia, erruduna edo aitzakia badena eta sartzeko esango diogu. Euskal Herri mailan trail munduan erreferente izateko asmoarekin jaio da Taupada Urdina, etxeko mendietara ez ezik mundu mailara ere zabaldu nahi dute. Eta gurekin da taldearen bultzatzaileetako bat, Mikel Argoiti. Kaixo, Mikel, arratsaldeon. Ongi etorri. Mikel, zuzara Domusa Teknik Team taldearen bultzatzaileetako bat. Kontatuko diguzu nola iritsi zareten mendi lasterketetako talde bat sortzera? Bai, bueno, hemen aurrena goindala urte terdi etorri zen lagunonak Domusa. Lasterketa banaizula antolatu eta laguntza eske. Eta hor, buru belarri sartu ginen, laguntziaz aparte antolakuntzan sartu ginen. Hor hasi ginen korrikalaiakin kontaktua egiten lasterketa ekartzeko, azpeitiko Domusa Teknik 40.000 lasterketara ekartzeko. Hor ezautzen jo ginen, korrikalai ezberdin asko, batzukin kolaboratzen, eta lehen guztian uda eta gero esan genuen talde bat ingo dugu, ze ez?
Eta zergatik orain? Zergatik da orain momentu ona egokia zuen ustez talde hori sortzeko? Bueno, oain ikuste dugu trail mundu aldatzen nahi da asko, telebista sartzen nahi da, marka asko sartzen nahi da, kirol marka asko, eta esaketen genuen, oain oinoiz ez, porque hau bola hunditzen juten baldin ba, ja berandu izangoa. Da, eraki genuen ba, oain sartzia eta pauso hau ematia. Mikel, 9 mendi korrikalarirekin osatu duzue taldea, hemen ditugu Aritz eta Goar, aipatu ditugu 3 neskak ere, Ainara, Onditz eta Irati, nor gehiago dira? Ba, dazkau Borka Zubizar eta Askoitiarra, Álvaro Ramos Iruñakoa, Aitorra Juria Otxandiokoa eta Ibai Angulo Urrestillakoa. Etzen erraza izango aukeraketa hori egitea ere, ez da? Ez, azkenean, palmaresa bilatzi oso erresa da. Behitzezu interneten, da ikustezu zein dian onak, da punto. Baina nahi genuen guk talde kohesionau bat osatu, elkarrekin behaiek ondo konponduko ziana, eta hor, konsulta egite genitun, hor bazkau, infiltrau batzuk, da haiei galdetze genioen, da hau ze, eta hau etxeako mokua eta holakoak esate ziguen, da horire kontutan euki genuen, aukerak eta egitekoa. Eta kastinak ere egiten dira lakoetan. Kastinak, ez da? Kastinak ondo prestatu behar dira gaina. Garrantzi handia eman diozue bai emakumeen presentziari. Bai, azkenean emakumean lasterketa hauetan nahiko presentzia bajuak, uneko 10 inguru, 15 ibiltzeia lasterketetan. Eta hor, emakumeak nahi genitun, mediatik gora bintzat eukitaldian. Gehiago nahi genituzke euki, baina aurten aurreneko pausua da. Aurtengoa, proiektu hau 3 urte gutxien hasi izangoa. Eta, uste dugu azteko, nahiko ekilibrio ona lortu dugula. Eta entrenamentu gidatuak ere ari zarete egiten? Emakumeek beste pausua eta aurrera emateko? Bai, horiek alde batetik taldiak ingoitua ekintza batzuk hemendik aurrean, entrenamentuak eta olako gauzak, baina baita ere Domusa Teknik 40.000 lasterketan parte, antolakuntzan pixkat ebiltzei gagu, horre emakumean lasterket entrenamentuak bultzaitu ditugu, hilabetian bat, datorren larun batian da gau, azkenengo entrenamentua, eta, mendik aprobetxatzet, jendia izateko, animatzeko, gaina uste azkenengo hontan irtera motza izango ala, hasi asko ibiltze ez dianake animatzia eta jutia, entrenamentura. Taupada urdina ipatu dugu behin da berriro, nola lortu nahi duzu taupada urdin hori? Taupada urdina gu nahi dugu mendiak urdinez margotzia, Euskaltel Lekturrian lortzezun bezala, gu nahi dugu gure mendiak urdinak izatia. Hortako nahi dugu taldia jendia igurre hau, eta ingoitugu, ekintza horiek ingoitugu, entrenamentuak, elkarteratziak, holako gauzak, afizioa taldiakin lotzeko, eta lasterketa garrantzitsuen eta behintzat, jendia lortze den urdin eskutia, da gure korrikalaiaz aparte, euskal korrikalai danak animau, eta danak urdin hori geure sentitzia dano. Epe laburrera ze lasterketa dituzue horre? Guain, asteburuan dakau Euskadiko txapelketa, horrea batzuk jongoia, beste batzuk ez, eta gero, hemendik 2 hilabetea Domusa Teknik 40.000, 65 kilometrokoa, eta epe motzea horiek izango zian. Esan digute zuri ere arra piztu zaizula, mendi lasterketan probatzeko. Bai, piztu intzien. Hor, lasterketako antolakuntzan pike bat sortu zen, bibien kontra, eta nahi behinetzea guztau korregeitia, bizikletan da bai, baina hasi nintzen, da ikusi nun mendian korregeitia da asfaltuan itia oso ezberdina dela, da guztau bintzait, eta hortan nire pixkat ibiltzen, nire nivelian ibiltzen naiz. Zer moduz ikusten duzu, Mikel, Aritz? Ondo, ez da, hori ere taupada urdina da, ez da, ez zitzaion gustatzen, da orain gustatzen zaio, ez da, nik uste hori ere lortuko dugula, eta... Eta baten bate guri begira balego eta esango balu jonik hurbildu nahiko nuke, edo probatu nahiko luke, edo zer egin beharko du? Mendi lasterketetan azteko? Edo entrenamendu horietan parte hartzeko, esate baterako? Entrenamendu horietako, ez da, zerrein berrik, horre Instagramen da publikatze dugu noiz dian entrenamentuak, apuntau eta goguakin jun, da, listo, azkenian ritmo ezberdinak jartzeia,
jende batzuk zaildutakoak etortzeia, horiek beste erritmo batea jutzeia, eta beste batzuk jutzeia, azkenei laguntzen, da, ez da parte zer ere. Parte hartzeko aukerak hortxe. Amaia Agirre, arratsaldeon, entzun duzu, taupada urdin honek korrikalariz, euskal korrikalariz bete nahi ditu gure mendiak, eta noski emakumeen parte hartzea ere bultzatu. Bai, arratsaldeon. Noski ez, bakoitzaren zaletasunek mendi lasterketek, kasu honetan, ez ezatela mugarik izan, eta mugarik edo trabarik sortzekotan ere gorputzak eta osasunak eragindakoak izan daitezela, eta ez gizarte heteropatriarkatu honen sistemak jarritakoak. Gauza jakina da, entrenamentuek denbora eta ordu asko eskatzen dituztela, eta kontziliazioan eragina izango duela, baina aukera eta eskubide berdinen jabe izan eta sentitu beharko genuke, jaiotzen geran unetik, eta horretarako bidezidorrak ez ezik, peajerik gabeko autopistak ere zabaldu behar zaizkigu emakumeoi, eta bereziki atzetik datozen neska gazteek erreferentziak eta erreferenteak izan ditzaten, euren ametsak gailurreraino eramateko kasu honetan. Beraz, jantzi urdinez mendiak, ikuspegi more batetik, lotu ondo, zuen arteko lokarriak talde handi bat izatera iristeko, eta eragin zapatile mingainai ere euskeraz, eta zorte hon. Amaia Agirre, eskerrik asko, behar badazu korrika ikusiko zaitugu, egunen batean, edo urdinez jantzita behar bada errazago, ezta? Eskerrik asko, besarkada bat, ondo bukatu astea. Eta zoi ere, eskerrik asko benetan, biztan da talde berekoak zaretela, ropa ere ongi aukeratuta ekarri duzu, eskerrik asko, eta urdintasun horrek jantzen dituen gure mendiak, eta igotzen duen gure korrikalaritza hori merezi duen lekura. Nahi duzuen arte. Mila esker. Eta gaur gauean, Xabi, guazen beste aldera. Guazen beste aldera, gaur kirola. Bai, Sadar futbol zelaian errege kopako finalerdiak Osasuna eta Atletiken artean. Halaxe da, eta Euskal Telebistak arratsaldeon bikote, bikote handi bat daukagulako gaur gure ondoan, eta zergatik Euskal Telebistak aposto handi bat egin duelako gaur gauean partida zuzenean eskaintzeko, eta 9:00-tik aurrera izango da hori, eta noski euskaraz. Eta orain bai, agurtu ditzagun, Osasuna zale bat eta Atleti zale bat biak ezagunak. Mikel Elizegi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Angel Mari Peñarika, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, bikote. Non eta nola ikusiko duzu partido, Angel Mari? Edo zeinekin, edo? Plana neuken eginda beste lagun batzuekin ikusteko, baina noain Euskal Telebistak etxeain, hauko zuluaino ekarriko digu, orduan etxean ikusiko dut. Goxo. Semea oso realzalea da, baina gaur, ez dakit Osasuna lehengo dan, ez dakit, baina elkarrekin ikusiko dugu, eta emazta errik bai. Orduan etxean 3 izango gara. Pakean izango zarete, pakea bai. Hori bai, hortan pakea bai. Eta, Mikel Elizegi zu? Niri eskaini didate sozide baten afari bat lasai partidu ikusteko, baina ez dut nahi. Nahi dut lasai etxen zemekin. Sofan, zemekin partidu ikusten. Asko sofrituko duzue, Angel Marizu? Egia esango dut. Egia esango dut. Ikusten dut Osasuna puntua goratxot ikusten dut. Eta ez nago egunean Atletik ekarri iraziko denik. Orduan, pixka bat, etxipen puntu bat egin edo. Orduan, gertatzen dela... Horrek ez da balio, Angel. Haundie, nahi dut, nik akatsa haundia ditu, baina arroa ez naiz. Aurretik ari da sufritzen orduan, Angel Mari, Aurretik ari da esaten igual galtzen badute, Osasuna pixka bat obekio dagoela, horrek ez dik balio, Angel. Hasia da pixka eta botatzen. Ongi gaude, eta nik asko sufrituko dut. Nik algoizeko 2:13 minututan jekin ez, eta ja sufritzen ari nintzen. Serioa inaiz, nik ezki pasatzen dut. 2 esan dagoen bakize gogoan, Atletik ligerean zuen urte hartan, Sagarrea jo ninoan, da 1 eta 5 irazi genien guk. Bai, oroitzen dut. Oroitzen analizan. Bai, aninoan. Oiek ez dira azten, Zuek liga irabazten. Oiek ez dira azten. Eta esate baterako gaur gauerako etxean esan duzu bakoitza. Bai, etxean. Menu bat pentsatuta daukazuta, zerbait berezia, jateko, edo... Hola, porru salda batekin. Menua bihar izango da, gaur Atletik irazten badu. Gaur afaria, ohiko afaria, ni prestateko dut aurretiken. Jungo naiz 8 izango naiz, prestateko dut. Afaldo, eta gero, zen aurrean. Nik segurazki ez dut deusera afalduko. Serio inaiz. Hain beste, Mikel? Bai. Serio. Profesional emate da. Zaleak, Ni oso geizki pasatzen dut. Ni bigarrengo mailara jetxi zeren nik negarrekin non. Bai. Osasunak geizki pasatzen dut. Leheno nik ustut adinak edo ja ez dut hainbeste eta semea ondon dagoela leheno Jesukriston maldiziok botzen ditun.
guan ja pixko lasaitu, ez da barrutik dena, baina geizki pasatzen dut. Gogoan diat zuek finala jontzin den hartan. Bai. Beti, atletik betiz, han utz eta utz egin. Bai. Samamezen utz eta utz. Futbolen 3 ordu pasata golik sartu ez, gero penaltita. Da, beti segirabazi. Zuen kontra jogatu zula finala. Arrazenera. Eta gero gu galduen genuen bi eta bat, Vicente Calderón. Samamezen inoan eta gero finalik besta. Beira, dana nola etortzen dira. Dena dago lotut hemen gogoratu, gaur gabeko 9:00 aurrera Euskal Telebistan Osasun Atletik partia zuzenean eskainiko dugu euskeraz. Goazen kalera, ea zer dioten herritarrek zaleek. Joseba Olagaray, arratsaldeon Iruñean, ez da? Arratsalde bai, hemendik Iruñetik, Euskal Herriaren hiriburutik, azte giroa gaur zenbat kolorez zenbat futboltzale, ikusten duzu hauxera momentuko irudia, Gaztelu plaza honetan, atletik zaleak, kantu eta kantu. Lau dirata, kantu eta kantu. Hau tristura. Lau baino batzuk gehiagore badira, Mikel? Gaur giro izugarria da, Hotza da nagusi Iruñean, goizean goizetik, momentuan 8 gradu daude, goizean goiz 0 azpitik ere egon gara, baina ikusten duzu giroak gain hartzen diola, temperatura hotzoiei, eta momentuan, bai, harrapatu jugo ben atletik zale batzu, baina Osasunako jokalarien animatzaile franko ere badira, gaur giro ederra, hotzara intzin egiteko arrazoi haunitz, gu hemen izan gara gaur goizean goizetik, egin dugu erreportaje bat, eta gero esago erakutsiko dizugu, eta gainera behar bada hurbilduko gara Gaztelu plazatik alde zarreruntzere, eta erakutsiko dizugu ze giro dagoen bertan. Gaur eguna handia da, bi euskal talde, Osasunak aspaldian ez zuen jokatu finalerdietako bat, hortaz gaur Iruñean zurtsuki bizi dute eguna, eta giro hori guztiak kontatuko dizugu zuzenean, gero esago. Eta Joseba, zuke nondik ikusiko duzu partidua? Ba, segurazki ikusiko dugu Xabi kamerariak eta bilok mugikorretik. Bai, Xabi eta bai ni bilek ere agitze futboltzalea gara, amorratuak, eta segurazki kotxean goazela ikusiko dugu. Joseba Osasunako izango aiz ba. Joseba, Osasunako izango aiz. Bai, niri futbola... Mikel, ez galdetu favorez ere, ni bereziki futboltzale etortu behar dizuet, baina, bueno, bai, Nafarra banaiz eta gaur eguna handia da. Eta irabaz dezala, onenak. Beste baten gotzez, berso egun batean, atletika iban, Samamezen, utz eta 3 galtzen. Zein auka zen? Osasuna auka. Eta gero... Gero, irabazintzin? Gero lau eta 3 irabazi. Eta gian, zera, iskimaten... Oroitzen auk? Afaredi iesin da, nitzu iskimaten da, gero parra azalden da, sustraiko lina berzotan izala zentzian. Beste atletizala. Atletik gola sartu zen gonduz, Peña parraz ikusten dut. Baina Peña... Laguarra sartu zian. Zuri nondi atorkizu atletizaletasuna zezuki? Galdera hori espero nuen. Zergatik naiz atletik zalea, realista naizelako. Erantzuna. Realista naizelako. Ona erantzuna. Beta betianik, eta jaio zinenetik zara realista, ala gero bihurtu zinen realista. Gaur, Iribar haundiak, laroi urte. Orduan, Iribar zan, ez Euskal Herrian bezik, estadu mailan ere, ikur nagusia, ikur haundi bat. Orduan, dano nahi genuen Iribar izan, da futbolean, oain inok ez du jarri nahi atezain, baina orduan jartzen genuen atezain, Iribar imitatzearen. Orduan, Iribar hain zein haundia. Jagoba, bai, Peña ida itxegiten. Jagoba arrasate, bai, lasai, Osasunan niminoa. Broma bada edo? Bazi izan egin degen propio, ni hemen historia kontatzen hain nitzela, da hor sartu. Bai, etximi titular, bai. Horrelako kontaktua ditu. Jago, ze kontakta, zuzenen. Zuzenen ikusten atizen programata. Bueno, ez dira bukatzen nutzi. Bukatu. Iribarren erruz ez, Iribarri esker gaituk, nire haineko asko eta asko, atletik zaleak. Eta beste goza bat, barkatu esatea. Orduan, lehenengo mailan zegoen euskal talde bakarra, atletik. Orduan, ez zegoen aukerik. Eta, Almarizuk Iribarren eskutik, iaz, garaikur polit bat ere jaso zen. Bai, argazkia, ordazkat argazkiak. Ikusten? Betik. Jasiko ditugu, Beira. Hortxe, ikusten. Zuretzat egun handi. Bueno, horre musukoak egin baina, zuhurra tapatuta, baina badak ikusten da nien ezela, ezta? Bai. Nabarmena naiz, ezta? Bai. Bai, nire bizitzako egun gogoarrintako bat.
Otsailaren 20 eta hurrengo unean gure amak egingo zituzken 89, aurten bizitzen, orduan da, horren asko goazen ez. Esan bezala, gaur bere urtebetetzea eguna da, zoriona gure partez noski nola ez, eta bihar hitz egingo dugu lehendabiziko orduan Iribarri buruz, Bihar ere egun handia izango da. Bera hartuko dugu gaitzat. Eta Mikel? Ze pasatzen da? Osasuna zalea... Beti daniek. Goizutarra, Naparra. Goizutarra izan da? Bai, eta hori begiratu, Jose Mari Bakero, Realan jokatu du, baina bazen beste jokalari bat zuek agian ez zuten ezagutzen, Jose Manuel Etxeberria, izan duela Osasunan sartu gol gehiena historian, eta Goizutarra zen. Bai, Goizutarra zen. Goizutarrak bazter guztietan gau, increíble. Eta horregatik ni txiki-txikitatik, eta atxare Osasunako, eta beti titu iten du. Atxak zer izaten den, zuk ere, eta beti izan. Neri esaten diezuek Gipuzkoarra eta nire motibo jarri dut, baina orain motibo hondi gabe, hor beratiek Goizu eta Lesak hor Zumbila hor realtzale asko duk, Asko zeot. Haunitz. Orduan, airi zaltzea kargu hartu behar. Baina baina zergatik. Zergatik da. Lehen izaten zen Reala, ligak irabazten zituen, Osasuna baino hobeagoa zen, eta ume txikiek nahi dute irabazten duenak. Irabazten duena Reala zen. Baina orain gok, kuidao, diferente da. Eta Osasunak badu meritu bat, begira... Meritu bat, asko, Baina, Jagobak osatu duen taldean, Monkaiola, David eta Unai García, Imar Oroz, Kike Barja, eta Jonarko gazte askorekin dabil. Asko, eta gaur ikusikuk, Sadarren zenbat Naparra izango dian. Hori da, Peña. Atletiken ere bai. Horregatik esan. Hori bai, kontatu, Realen, Atletiken, da Osasunan dabiltzen Naparrak, eta momentu honetan Naparra da Euskal Arrobiaren iturri nagusi. Nik beti esan zandu, bai da egizu ze izango zen ona, Peña. Izatea taldeak, Naparrak, Naparra guztiak. Bizkaitara, Atletik, Reala dena Gipuzkoanak. Ea nork irabazten. Zerra esaten, baina ez du bazen danak Euskaldu musik Naparrak eralda. Orduan, zen Naparrak ez. Euskalduak edo Naparrak. Honena denok talde bat egitea eta listo, ez da? Danak gure sorrera, Naparra balin bada, danak gaitu Naparrak eta kitxo. Horre arrazoia duk. Juan Isildu Imar. Lingua Navarrorun, euskera gehi zen nuen. Gaurko egun handia, eta ikusi duzuen bezala, gure Naparra jarri dugu lanean, baina gure Bizkaitarra ere lanean jarri dugu Gontzal Dorronsoro, Aritz Gallastegirekin. Gaur gauean Atletikek eta Osasunak Errege Koparen lehen final aurrekoa jokatuko dabie, eta askok telebistan ikusiko dabie partidue, baina beste askok irratien jarretuko dabie. Zuko oso ondo dakizu hori, Aritz? Bai, Arratzaldeon, Gontzal, bai. Denok dakigu partidu potente bat izango da. Bai. Horrek urduri jartze dutzu? Bueno, bai, hasiera batean lasai ongo naiz, hori bai, momentu iristen denean, guri ere zerbait sartzen zaigu, baina, bueno. Osasunak irabazi, Atletikek irabazi, beti berri ona izango da. Bai, dudabarik, Euskal Futbolentzat oso berri ona, eta biztan da, klubi dagokionez bentzat, Euskal Futbola oso osasuntxu dago da, bai. Aritz eta zure ahotsa osasuntxu dago? Bai, sorte izaten dut, Bueno, urratu egiten zait, ni ere dana ematen ahalegintzen naizelako, baina sortez, berez gero bere onera bultatzen da. Gola ospatzen dozunean, zer sentitzen dozu? Emozioa, batzutan igual decepzioa, ez dakit, hori zen dago? Ez, kantatzen dugunan, golak kantatzen dut, nik Euskal Taldeen golak denak kantatzen ditut, eta orduan da, emozioa eta posa. Gaurko gol hori kantatzeko entzaio duzu? Ba, ez dut ensaiatzen. Nik sekula ez dut ensaiatu. Momentuak eskatzen duena egiten dut. Eta zer iruditen jatzu gaurkoan gol hori entzaiatzen badago? Ba, nik retorriko zela alako zerbait. Noren aldeko gola kantatuko dugu. Mix bat egingo dugu. Zuretzan da, nik ez dut izango. Nik jokaldia kantatuko dut, eta gola ja zuk emango duzu. Venga, ados. Julen Arrizabalagak baloia eskuetan dauka, motzen jokatu du, eskuin galeran agertu da Jon Monkaiolak erdira, Moi Gomezek kontrola egin, buelta erdi eman eta ezker galera jokatu du, Juri Bertxitxek zelai erdiko marra gainditu eta aurrera egiteko ahalegina egin du, ez diote utzi, beraz berriz ere erdira, han agertu da kasunetan Aimar Orozek eskuin galera jokatu du, Nico Williams dagoen inguru horretara, honek bizikletaren egin, erdirak eta egin du Nico Williamsek, burukada Budimirrek eta... Ondo egin du. Zuek ere golak kantatzen dituzu, adibidez, 84ko Kopa Ura, Peña, nola gogoratzen duzu? Irabazitako azken Kopa Ura? Ni Euskal Telebistan zuzenean kantatu ninduela bertsoak. Bai, ez da? Bai. Sekulako manioborrak egin genitun, nian izatearen ikeragarriak histori luzea da. Eta
irabazita gero, jarri zidaten, eta bi berso zortziko txikik, oinik egon dazkat, zortziko txikik kantatu nitun, kopa irabazizunean atletikik. Egun handia gure ere. Hortxe, gelditu ziren. Eta orain buruan dituko handikan ere berri. Baina oia gutzi. Bihar beste batzuk. Eta zu, Mikel, gogoan duzu 2006ko finalura? 2005. Bai? 2005 izan zen? 2005. Uste dut, han egon nintzen ni. Vicente Calderón. Bai? Han nengoen ni. 2-1 galdu genuen, Betisen aurka, eta Osasunaren gola Aloisik sartu zuen, Australiarra. Beitu nola dakidan, estafetan bizida, portal 24, cuarto C. Eta Iker esan... Uztailean. Oso arron zalea zetezen dut, oi hartzen emezela, arron zalea. Arron real zalea diren hori zen, Naparra dela realen gol gehine sartutakoa, satruztegi. Bai, hori jakin zatela hauek ere, Naparra gehiago izen, bueno, ba. Gugein bakarra iritsi gara, zueko gite irutxan datan irabazi zute, utzi guri pixka bat baina. Oita lau, eta oita bosgarrena, oinek epaia Hemen inork ez dauka ez erruzteko, aizue, bai bata edo bestea finalera iristen baldin bada, zuek ze plan daukazue Sevillara? Iritsiko ez, oindik ez pensatu, iritsi, hortako, hau pasa egin behar da, eta ez naiz zenbadagin Napar batzuk hor zabiltzatela hotela gartzen. Hartu dit, gainera. Betisen aurka irabazinik enuen pentsatzen, inondikan irabaziko zutela penaltitan, bukatu partidua laguneri deitu eta hotel hartua. Oandela hilabete tardi ja hotel hartuta dakago. Beraz, zuek Sevillara joango zarete, behar bada Atletik ikustera? Aitu eta badakigu non bazkaldu behar dugun dena, gero posible da dena, kentzera, kanzelatzea, nolatzea, baina... Hori galdetu behar nizun, ez bada finalera pasatzen zen? Kenduta fuera, ez da problemika, momentu zertu sosi pagatu. Baina ni mundu guztiak egin do, kendu ja dena, Sevilla dena ia hartua do. Alde batea ulertzeko da, ze hainbeste denbora findot bajokatu gabe. Oso, arrun jatorra. Baiz, Atletikek ezin du hori esan, Atletikek final batzuk jokatu ditu. 84 ona zenbat? Eta historian izan den jokalari onenaren kontra jokatu behar, Messi. Barçaren Messi do, Messiren Barçaren kontra. Bueno, Realaren kontra ere jokatu zenuten, Bai, baina... Ata galdu, bai, barkatu. Bai, galdu. Aldez aurretik. Eta Superkopare haien kontra irazi dugu bi aldiz. Baita ere. Messiren Barçaren aurka. Zertan egongo da gaurko partidaren gakoa, Angel Mari? Gakoa, uste dut oso motibota dola Osasuna. Lehenko Sevillan kontra ikusi nuen, korri... Partidu zona izan. Atletik batzutan izaten da bezala, ez dute metro bat ez zuten etxitzen, eta iaia lehoi direla esateko moduan. Orduan, momentu honetan, garra, gogoz, motiboz, momentu honetan Osasuna hobetu dugu psikologikoki. Eta Atletikek orduan zer egin behar du? Gaur albadak golik ez jaso. Hortan, defensa hona du. Atezainak hona ditugu, eta hortan aurrelari baino ditugu atzelariak. Orduan, gaur, golik ez jasotzea. Eta gero San esena sartzen ditugun pare bat. Eta gaur Atletikeko ze jokalariri egongo zara arreta hundiz begira? Naparroan jaio zan horrek, baina naiz da futbolari gurekin egindan, ez, Niko. Niko zer egiten duen... Ongi atzea, leheno entzun dit igual lesionatuta zegoela eta... Baina ez, uste azkene jokatuko duela. Azken momentuan esan dute jokatuko duela. Hori nahita esan dute despistatzeko. Jago bari ez dio inor despistatzen. Eta gero, espero dut, atezain gaztea, Agirre Zabalare, eta bi horiek izango ditut gaur begiz jota. Eta Osasunak, Mikel, zer egin behar dugu? Ni gauza bat esango duk, ez Bartzelonak, ez Madridak, eta ez Atletikek ez daka guk dakagun ilusioa. Hori egia da. Guk dakagun ilusio hori guretzako da, gu talde humila bat ga, eta guk dakagun ilusio hori ez du inork irabaziko. Eta nik ustut asko ikusi badula gaur afizionatuk, zaletuak. Hori da, 12. jokalari ez, 13 eta 14, batez ere Sadarren. Sadarren eurra ematen dute. Horrezti isiltzen berdin da galdu irabazi, eta nik gaur ustut Osasunan irekin nok, ustut puntxu bat igual, kuidao. Momentu ontan bai. Eta oso motibatuta dago, ez zu inork espero horrela iritsiko zenik, eta nik uste dut, nik esperantza handia dut. Eta iristen bagea, 4 lagunak ere pentsatu dugu, akademi bat egotea Sevillanak ikastea. Bai. Ikustutara ez edo Bilbainoa. Ez, minoku, ja! Bilbainoa ere, bai, pixkate. Gozen berriz ere ilusioaren hiriburura Joseba Olagarai bertan delako. Joseba, nor topatu duzu orain zure ondoan, gorririk baduzu?
Arratsaldeon, hementxe gara, guainekan ere Iruña segitzen dugu, 2 ordu baino gutxiago falta dira, gaur gaueko partiderako, eta hementxe jendea lasai xamarra ikusten dugu trago bat hartzen. Aldezarra, kanpeteraino betia dago. Zer, Mikel? Ez da bai, Atletikeko kriston parranda botatzen ari direla. Bai. Oso motiel, peña. Begira, espero gendun, Mikel, hemen batez ere gorritxoak topatzea, Osasuna zalea, baina egia da, momentu horretan Atletik zale batzuk topatu jugula. Arratsaldeon, Bikote? Arratsaldeon. Zein da gaurko plana? Bueno, hemendik Aldezarren egongo gara zeo hartzen, jaten, eta gero, Zabarrera joango gea, ea berze ambientia dagoen handik. Zer gertatuko da partidan? Baina uste dut, bi gola sartuko ditugula. Ea, emaitza ona ateratzen dugun, eta espero dugu ilusioz, eta gero San Mameseko partidua alik eta hoberen egitea. Hala izan dadila, ez dakit Mikel zu konforme zauden horrekin, baina behintzat ilusioa badagot, importantea da. Gu Iruñan egon gara gaur goizean goizetik, eta zale batekin da bertziekin solastu gara, bitxikeria bat, Gaztelu plazan paratu dute elastiko erraldoi bat, jende franko egon da hor argazkiak eta egiten, eta gero bitxia da ormairudi berezi bat egin duela LKN artistak, eta paratu ditu Iker Muniain eta Tximi Abila erdi musuka, ez dakit ikusi duzuen hori edo ez? Bueno, gu egon gara, bi leku horietan, nola girotzen ari den Iruña ikusi dugu, eta goizean zaletu frankorekin ere mintzatu gara, oroitu! 2 ordu baino gutxiago falta dira, 9etan zuzenean ETV-en partida ikusteko, eta bitartean goazen Iruñan dagoen giro hori ikustera, gaur goizean bildu duguna. Eta beste... Bilbotarrek gauzak modu handian egitearen fama dute, baina gaur Iruñan etzarete gutxiago, ze tamainako elastikoa paratu duzuen hemen Gaztelu plazan. Bai, itzordu handia da, ez? Eta noski, kontuan izan behar da hori, itzordu handia dela Osasunarentzat, urte asko direla finalerdi bat bizi gabe, 18 urte horretan gainera finalera iritsi zen, eta non eta Osasuna sortu zen tokitik, kafe kutzetik metro gutxira. Jendeak argazik ateratzeko, badu ben dibertsioa goizean goizetik. Bai, asteburuan jarri zuten, eta tira, jendea animatzen ari da, hemen gauetan egoten da hor segurtasuneko pertsona bat ere pixkate zaintzen, tentagarria delako, ez, bestelako gauzak egitea kamisetarekin, baina egia da, jendea hurbiltzen ari dela, eta hemen egongaren ratutxo honetan ikusi dugu, zenbat eta zenbat jende hurbildu den, argazkitxoa ateratzera. Azken 2 egunotan ikuskizun bihurtu da irudi hau Iruñean, Tximi Abilak eta Iker Muniainek elkarri jaia musu ematen diote eta arreta handia piztu du. Bai, zalantzari gabe ez, baina nik uste dut oso ongi irudikatzen duela zer bizi den egunotan bai Iruñen eta bai Bilbon, ez da kasualitatea, Tximi Abilaz dute asko maite San Mamesen eta Muniainen kasuan bai berdina ez, pareko zerbait gertatzen da Iruñean eta tira. Horrek ere azaltzen du, ez, nolako partida den, zinen polita izango den Euskal Derbi hau. Nahiko genuke ez, finalen izatea, baina ez da posible izango, eta tira, iaia musu ematetik edo gaririotasun horretatik, gertu egonda ere, disfrutatzeko zerbait izango dela. Giro ederra gaur Iruñean goizean goizetik, Atletik zaleak eta Osasuna zaleak denak elkarrekin, besta ginez. Solo hay un Atletik y es el de Bilbao. Solo hay un Atletik y es el de Bilbao. Etorri gara kotxez eta hori eta mango dugu egun honetzea egun guztia hemen. Eta gongo gara Aldezarretik eta hori. Zari aurre egiten ez da, zehotzaitzen du? Baina giroa beroa. Kalimotxo gaz edo gara-garotan berak enduko dugu. Berotuko zarete? Berotuko gara, bai. Pues nik, espero dut Osasunak irauztea. Batuz, konformatzen naiz. Osak, a ber, suerte dugun, eta hala Atletik ekipo oso hona da. Baina, bueno, esperantz ez da galdu behar. Gu Bilbotik etorri gara, partida ikustera, eta ondo. Atletik zaleak orduan? Bai, amorratu da. Zegin alde? Osasuna dudik gabe. Nemiziko aldia denez EITB ematen duela euskaraz, nik uste momentu hora dela partidua ikusteko. Eta berria finala ere ikusten aldugun. Geratu gara Osasunako jendearekin, askaltzeko, ondo, hor jarautan. Laguntasun giroan orduan, ez da? Bai, geratu gara jendearekin, hemengo jendearekin askaltzeko. Baina txut, ez dago inorako garazorik. Eta, a ber, zer ematen diguten hauek. Mila esker, Joseba, Iruñako bihotzetik eta gozen orain Iruñatik Bilbora izan ere gaur gaueko partida dela eta Euskal Telebistak programazio berezia egingo du Bilboko EITB-ren egoitzatik. Ana Ramos, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon.
Finalerdiak eta finala euskaraz emango ditu Euskal Telebistak, zaleek eskertuko dute. Bai, noski eskertuko dutela, beste aukera bada, aukera gainera, historikoa ere guretzako eta esate baterako, eta nik uste azpimarratu beharrekoa dela, Nafarroan ere ikusi ahal izango dela. Hortaz gu oso pozik, gaur Sadarren, lauan, apirilaren lauan, San Mamesen, hemen esaten dut, San Mames aldamenean daukadalako, eta maiatzaren 6an, Pizjuanen gertatuko den guztia euskaraz zuen ganatzeko. Ana, partidaren ondoren programa saio berezia eskainiko duzue. Nor izango duzue ondoan, bai batekoa eta bai bestekoa? Ondoren eta aurretik. Gaur egun albistegia apur bat laburragoa izango da, 8:30 bukatuko da, eta gero guk hartuko dugu hitza, eta hemen esate baterako Bilboko egoitza honetan, ni pixkat gidari edo izango naizela, aldamenean Miguel Ángel Lotina eta Gorka Iraizoz izango ditut, pixkate eurekin solasteko eta partiduaren inguruko gakoak eta eurekin partekatzeko, eta baita Janire Fragua lankidea ere, dana pixkate xehetzeko, ez da, iristen zaigun material guztia xehetzeko. Ondoren partidua, eta Sadarren ere, ekipo lantalde berezia izango dugu, Jon Valentziaga lankidea antxe izango da, baita Amane Ibañez eta Inigo Lasa ere, Naxari Altuna esatari lanetan, eta aldamenean Mikel Arroa Barrena eta Txema Añebarro dituela. Hortaz, sekulako despliegea egingo dugu gaur. Ana Ramos, Euskal futbolaren jaia handia gaurkoa, ze gertatuko da? Bate jakin. Nik uste dudana, hori seguro, sekulako giroa izango dela. Orain eskaini berri duzuen reportaje horretan ikusten da, ez alen artean harreman oso ona dagoela. Baita, Euskal Herriko talde guztien artean ikuste dut, pixkat, bagarala norre eta bagarala adibide bat, ez? Estatu mailan eta Europan eta dauden zalen arteko pike horiekin eta kontrastea daela Euskal Herrian dagoen giro sano hori. Eta Sadarren, 22.000 zaletik gora izango dira, 23.000, esate dutenez, sarrera historikoa izango da, hori ziurtatu dago. Jaigiroa eta intensidadea seguro zelaian. Zergaitik, entrenatzaile biek gauza bera esan dutelako, bai Valverdek, bai Arrasadek. Ez dutela, etxeko lanak egin egituztela alegia gaur. Bitzuleko partidurako ez dutela ezer pendiente utzi nahi. Ana Ramos, eskerrik asko, 8:30 aurrera Euskal Telebistan zuzenean jarraituko zaituztegu, partida aurretik, partidan zehar, eta baita ondoren ere gozatu, hori importantea, eta gozatu, eta ondo pasa. Eta Ana Gurtu eta gero porra, Peña, eta Elizegi, gaur gaueko porra. Amaitzeko, zein da, zuen porra? Porra, nik esan dut guk golak ez jasotzea, gozela, utx eta utx. Utx eta utx. Hori emaita ontzat. Nik badakit Atletikek bat sartuko dula. Badakit. Iruditzen zit bat sartuko dula. Sartzeko dara bakarra, Ez, baina guk 3. Peña, haitu ongi. Iruta bat. Zergatik ez esan zazpiak bat? Ez. Naparro eta Euskal Herria. Bakoitzak berea, X00, nik 3. Iruta bat. Iar deituko dit, Peña, tango jo ez dago. Aukera desberdinak, hortxe. Plazera hondi bat izan da. Mila esker benetan, eta ongi pasa gaur. Hori da. Bakoitza etxean, lasai, eta gozatu. Relato bezala. Bai, bota. Bederatzitan omen da, derbi handi hori, danok ilusioz, esperantzal hori. Osasuna galtzea ez diot opa inori, baina osasuna galdu beza 0 eta 2. Osasunik ez du galdu, hori egia da. Osasuna galtzen zitu. Eta gozera gure gonbidatuaren gana, hortxe dugulako kasu egiteko, beste aldean euskal musikaren izar berria, mixtape bat argitaratu berri du. Bizirik, bengo, arratsaldeon. Hau bat, moz. Bizirik bakarrik ez, disko argitaratu ondoren sasoi betean zaude, ezta? Bueno, bai, hola, berda bestela. Eta zure azken lan honetan lagun honez inguratuta eta kolaborazio oso interesgarriz, sumatu zaitugu. Bai, azkenin hori, dia 8 kanta lan honek 8 kanta ditu kasu honetan. Ditut 2 kolaborazio, 3 barkatu. Eta hori, azkenin lagun arteko lan bada, eta hori, gogoakin, eta ez tere gehiago. Bengo, eskerrik asko hemen izategatik, berehala iragarkiak, eta bengo bizirik lan berriarekin.
Arratsaldeon guztiok bibazuek Euskal Telebistan gogoratu bederatzietan Osasuna Atletik partida zuzenean eta euskaraz, eta orain Agus Barandirarekin kalejiran atera behar dugu berehala izango da hori. Agus, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, zer moduz dena ondo? Oso ongi. Bai, gaur ere kalejira itxeko pres, eta gaur gainera Gipuzkoan gehatuko gara, eta joango gara askoitxira trikitilari ezagun bat ezagutzera, edo hobeto ezagutzera bai behintzat. Oso ongi, eta bien bitartean beste musikari bati esango diogu sartzeko bizirik du bere lan berriak eta izena, eta euskal musikari ekarpen berria egin dio bere bizipenak kontatzera ator. Biba, bengo! Apa, bengo! Apa, tumuz! Arratsaldeon, ungietik! Arratsaldeon! Bueno. Bentxe? Bai. Lasai. Bueno, bengo bizirik du zure lanak izena, eta sentimentu hondiz egindako lana omen da, ezta? Bai, pizkatitzen ari joa, niretzako musika, nolabait bizirikan egotia ez, dela momentu txarrotetik on batea pasatzeko prozesu hoi. Orduan pizkat diskak izlatzuna pizkat hoi izango zen ez. Lehenengo kantak galduta izan dut, azkenekoak barkamena, orduan izango zen galduta egote momentu hortatik. Pasten dien, azkenin kantako izak energia edo rollo bat edo daka. Orduan, egia da kantakin jugula single moduan aldia entzun, ez da, nik uste disko guztiak ja borobiltzen dula esan nahi genuna eta pizka bat plazaratu nahi genuna diskoakin. Horrek esan nahi du, zure sentimenduak atera dituzula gordin-gordinik diskoan? Bueno, askotan hor dago, metaforak hor daude ez pizkat, ez dira gordin-gordinik ateata daudenak, galdutan egia da, igual pizkat baiet. Bino, beti ere, holako errekurtsuak eta erabiltzen, metaforak tala aldituzu atea eta... Baina, sentipenak egon godea, zure sentipenak eta... Bai, nik azkenin, musikaiteko orduan eta gure helburua edo pizka bat uneria kasu honetan hoi da ez. Azkenin nire sentipenak barruan dakatena ateatzia. Justule bai, diskoan lelua edo atea dugu barkamena kantatik handela barruan duguna ateratzen. Eta hori izango zen diskoan laburpena edo, nik zango. Sentimentu horiek ateratzeko musika erabili balin baduzu, bizirik zauden seinale zu ere, ez da? Bai, hori da, azkenian izanak bai hori daka, ez? Zer den bizirikan egotia, de bai, diskoan portadan edo ere bai, atatzen azni, mugimendu batekin azkenin mugimenduan egotea bai bizirikan egote hori delako. Eta bai horixe, kantako hitzak bere historiak atzetikan, bere ideko moduare bai badaka. Nioize, nik uste dut eta ekoizleakin eta hitz egin ondoren tala, pizkat borobilduz ikusten genuen izen hori aproposazela kanta horientzako, eta hola, ze. 8 abesti ditu, zure bizirik diskoak, eta bideoklipa ere bai, galduta. Odeien onduan begira, zemoz goitikan bizitza, ez zaudenetik aldatu nazela, hemendik aldatu dela dena. Txikitan beti farrez, etorriko zenai, barkian jolasten ta, lagunekin lasai. Ta guai, laguna galdua, gauetako hitzan, taberna barruan sartuta. Laguna aldentzen nahi dela pixkanaka, dituak aldu zapostuko. Bekirada galdu adu ametsa galdu zien atzo, urpil batia miragago, bihar zer etorriko den galdezka, ezer jakin gabe. Ze polita, Galduta. Galduta abiatzen duzu diskoa. Zuk norabidea argi daukazu, dena den? Nik bai. Nik uste ere bai, polita dela netzako pertsonalki momentu txarrotetik momentu txarroi musika bihurtzia eta ze positiboa edo ateatzia. Horregatik, manera gustatzen askotan, barroan juten gauzatxarak bai ateatzeko moduei hortako erabiltzea musika ez. Bai dantza, bai musika nik uste artiak hoi dakala ere bai, guretzako ere bai pozgarria dena, azkenin zure barruko bai txarrak eta bai honak, ateatzea gauza horiek, eta horako lan batian edo borobiltzean, nik ikusten dela ere bai dena.
Bengo, eta zer da lehenengo, musika edo letra? Zer egiten duzu lehenengo kantu berri bat egiterako garaian eta? Bai, galdera hori hona da, nik zango nitzun ez dakatela, ez da modu bat gauzak egiteko. Egia da, azkenin estimuluka edo mugitzen azela, egun batean balimanoz pozik edutela kanta bat, idatzi ja letra pozik, nozen momentu hori izlatuz edo trista balimanoz berdin. Eta gero ja, behin dakatenean pixka bat metriko kita dena ina, melodiak sortzen jutenaz, eta gero ja pixka bat ekoizpena. Edo alduguin lehenengo instrumental bat edo ekoizle batekin, eta hortikan aurreia, igual dakaten letra bat hor sartu, moldatu, eta, bueno, ez dago, ez da, nik uste diskontan justu ez dagoela modu bat gauzak egiteko. Denetari dago, ez, pixkat. Eta musika egiterako garaian zein da zure instrumentua da, nola azten zara forma ematen zure melodia horiek edo? Denetari, baita? Bai, azkenin urte pila duguaz musika egiten, eta nik uste barruan dakagun jazterba dela azkenin entzuten zunean, ez dakit nola zan, instrumento bat edo gitarra baten melodia bat jazuak izu zure buruan, bale, honek ez egiten hau, igual tristura edo pozik egotia, lehenengo gauza nik uste hoi behitzia dela, eta gero ja, naturalki atatzen digun zerbait dela. Bizirik diskoa osotasunean entzungo baldin bagenu, ze generotan kokatuko genuke? Galdera hori bai ona. Horre bai, nik uste... Norberak ere zalantzak, ez? Norberak ere. Bai, azken hori gogo eta bat aldugu, eta ez da nik uste genero... Gaur egungo musikan, batez ere, gaztik egiten dugun musikan, ez da nik uste genero bat finkatua. Hau da, pizat dut pop urbanua dela pizkat, zeo ze etiketaren bat jartzeagatik, minio... Ez dakit, nik zatut normalian, gehiago dela zer dakagun ateatzia, pozik balimanoz, poziko kanta bat, olakoa, balimanoz igual jartzearen adibide bat izkontan, hemen gatxik dela azken aurreneko kanta bat, kilikikin nintzen lagunakin, gaueko amabaitan olako zauze ginen bilek, eta karazken egunengo kanta bat triste onda, balima ginen, zerbeza batzukin gaueko amabaitan. Orduan nik uste ere bai momentuko zerbait dela, eta atatzen diguna naturalki, ez dela, ez da behitzia ze genero aldugun edo... Eta musika urbano bere, ari da bere leku egiten Euskal Herrian, ez da? Bai, nik uste iritsi bertzula eta iritsi dela ja, ez azkenin, guk ez duten dugu musika ere bai, o batzuk ez denak, orokortasun batian edo musika urbanoak gogor joula gaztiengan, eta orduan gaztetxuek ikusi dugu txartel batekin eta mikrofono batekin gure etxean edo gure logelan aldugula musikain, eta gehozta jende gehiago dola horrein inguruan apostu iten edo behintzat behaien musika iten. Eta nik uste gehozta jende gehiago dola eta pozgarri jara ikustia ez, oire bai. Eta musika urbano horrek zein godu? Bestelako musikak eta baztertuko ditu eta bakarrik eratuko musika urbanoa, zein da etorkizuna? Ez dakit, nahi iruditzen hau musika genero aldetik antzatut beti musika hona eta txarra dola. Nahi genero guztietan iruditzen hau denak polita diela, bakoitzak bere guzta ditula, eta azkenin musika arte bada, eta azkenin oso horrexa da, ez bale mazu nahi entzun musika genero bat ez entzun eta jazta, ez azkenin musika disfrutatzeko modu badare bai. Azkenean kantu honak geatuko ja, ez? Orduan nik pertsonalki ezakat buruan generuen arteko zea, ez? Alka bat edo... Bai, netzako dena musika da, eta politika balima eta guztoko balima gazu, entzun, eta... Aurrera. Argi dagona da zure musikak bere arrakasta baduela, eta horren erakusgarri dituzun kontzertuak, hemendik aurrera ere, otsailean izan zara, Donostin izan zara, non gehiago? Eta Durangon. Eta martxoan badituzu batzuk, martxoak lau dion, Aiaraldeko faktorian. Martxoak 9 Arrasaten, martxoak 10 Iruñan, martxoak 11 Bilbon, eta uztailak 7 eta 9 Bilbao bebekalaiten. Hoi da. Hoize, bai egia da. Badazu lan pixka bat, Bai, lana bada. Goguakin, azkenin, holtza gaina egotzeko ere bai, eta pixka bat, erakusteko jendiai diskoa beste formatu batian edo, zuzeneko batian. Eta hoize, laniteko goguakin, lan egiten, eta hori da, zuzenean ze formatuetan ibiltzen za? Ze formazio eramaten duzu? Ze musikari edo? Bai, oain arte ibildiga, DJ-ak intaola. Eta, nik uste ez dakagula ez da formatu finko bat. Askotan igual, albalin badugu eramaten dugu banda guztia, instrumento guztiak, DJ-ak inde bai, eta bizkat diren arteko nasketa bat zango dela. Bebeka laiz esan dugu, horrelako estenatoki batean jotzeak zer esan nahi duzuretzak? Azkenin aukera paregabea da ez, horre egoteagatik amakarrikan, izen handi guztiekin ez genuen nioiz imaginatzen horre ongo ginela pertsonaki. Minoi, azkenian bai, Euskal Herriko ere bai iztea ez, ekitaldi potente batian egotia plazer bada guretzako, erronka bat bai izango nun badela, batez ere nik uste orokorrian artiak duen politena ere bai disfrutatzea dela eta horta jungo gala behintzat.
eta ideia horrekin behin. Beno, bengo Euskal Herritik zuzenean horrelako abestiekin. Bengo! Nahi duten aiten aranataze Esan, atzokuak astuta segi Betiko bankuan gauian anaiek Katuan ozitxoiten beti Miran unoze, nahi duten aiten aranataze Started from the bottom, the wine hemen gatik Píllame en el patio un par de ganas de pipí Era linda, pero no era pa' mí Éramos agua y aceite, chupito y cachis Bueno, hor ikusi dugu hemen gatxik horrongi lagunduta egon zara, kiliki freskorekin. Bai. Aurrera begira ere horrelako beste kolaboraziorik amesten duzu, norekin egingo zenuke kolaborazio bat? Ba, ez dakatola, a ber, hola, inorrekin edo oiteko nahi hoi. Azken indik uste, ba, kolaborazio bat lehenengo kolegratu bertzula pertsona horrekin ez, ja pertsonalki eta gero ja behin hoi dakazula, ba... Konexioa dagoenean, bai, konexioa sortu eta hortik aurrera. Hoi da. Nik ez dut ikusten ointxe bertan juten horretekin estudio bat ezagutu gabe, eta benga, kanta bat ingo dugu, oza, nire iruditzen hau, niretzako entzat arrotza izango zela, eta orduan, enintzen ez da ni eroso sentituko momentu hortan. Orduan, ba, behin ja konektatzen balin badugu bilek, eta albalin bada eraman, hoia erkide. Bengo, gogoratuko dugu gaur gaueko 9:00 Osasuna eta Atletiken arteko kopako partidua dela Euskal Telebistak zuzenean eskainiko du, eta euskaraz, behar bada estualdi batean jarriko zaitugu, baina zuk porra, noren alde egingo zenuke? Iruñan da partidua ez? Bai. Bai, Zadarren? Eski, Osasuna baina potente edo, aurten. Zalea zara? Bueno, gustatzen hau futbola, minio ez, asko ez da, minio bai ikustu normalian taula, lagunak batez ere futbol zalia da orduan. Beti zeharkada, beti partio bat jarri do. Eski ez dakiz esan, Sakot bintzat, irazte maun horbaite bintzat euskal talde bat izango dela, orduan pozik nozela. Oso ongi. Ondo esan da. Oso ongi guzti zara, bengo, oso ongi guzti zara. Bi lekuetatik deituko dizute kontzertuak eskaintzeko. Bueno, atxeden txiki bat emango izugu, eta lanean jarriko dugu, Agus Barandiaran, kale jira egiteko. Bueno, gaurkoan ere kale jira egin beharko dugu, eta horretarako gaurkoan ere auspoa irekiko dut Azkoitian. Gipuzkoara joango gara, Azkoitira, eta behitu bertan, ekarriko dugu kamera aurrera Juan Ramon Azpitarte. Izen hori esaten badut, igual ez da zaizue ezaguna egingo, baina ni beraren gana joaten nintzen duela 25 urte. Bai, astero joaten nintzen beraren gana, Bizkaitik Gipuzkoara, trikitixa ikasten. Berak ematen zizkidan trikitixa klaseak. Izan zen ere 3. edo 4. irakaslea, eta astero larunbat goixetan beraren gana joaten nintzen trikitixa ikastera, eta gero bueltan beti godatzen naiz Lajaren erretegian geratzen nintzela Laja ikusten. Bueno, halako gauzak eta halako kontuak, baina 25 urte igarota berriz egin dugu hitzordua non eta Azkoitian, eta ia imuntzok zer esaten duen. Ze hori da bere izena artistikoa behintzat. Imuntzo eta beloki talde ezaguneko partaidea eta trikitilaria. Guazen, Azkoitira, ia imuntzok 25 urte eta gero zer esaten duen. Aurrera kale jira. Apa, Azkoiti, hale eta... Ni aspaldi neukan gogoa zuregana etortzeko, ze lehen biziko galdera da Juan Ramon Azpitarte nola hasten da trikitixa munduan? Bueno, a ber, trikitixa mundua baino lehenagotik, 7 urtekin hasi nintzen akordioia ikasten, eta hori garai hartan trikitixa entzuten erakusten, orduan, akordioekin hasi nintzen, da gero 14 urterekin trikitixa erakusten hasi zian, eta orduan aldatu nintzen akordioetik trikitixa. Eta lehen da biziko maixua, nor izan zen? Nire trikitixako lehen da biziko maixua izan zen Xakari. Eta hori juten nintzen bere etxea, eta haintxe bere etxe
urteko salan, jartzen ginen, aurrez aurre, eta bai hartan eakusten hasi zian, hori, beha jotze zuten, da zuk ikusten zenun, iriki, itxi, Eta gogoratuko duzu zure lehen erromeria, non eta noiz izan zen, ez? Nik gutxi gara bera gogoan daukat 14 urtekin hasi nintzen trikitixa ikasten, eta igual 16 urtekin hasi nintzen ja erromeria, lehenengo erromeria, segura asko, 16 urte, nik uste 16 urte nitula. Eta izan zen Elgoibarko Altzola auzuan. Eta gerozuk, ibilbide luzea egin duzu baita ere, txapelketatan. Bai, baita ere, hasi ginen lehenengo 16 urtetik bera Zaldibarren izaten zan. Baina Euskal Herriko txapelketan nagusian ere izan dakoa za. Ere bai. Gu parte hartu gandun Euskal Herriko trikitixan, nagusiko txapelketan, 85, 86, 88 eta 11 azkena. Eta gero, imuntzoa esan da, beti bere bikotean hor da, Beloki, ez da? Bai, bueno, hasiera baten ni eta Pelarre hiltze ginen, txapelketan nagusian, eta 91 ja imuntzo eta Beloki. Baina Juan Ramonek disko mordoa ere badauka kalean, ez? Ba, dauzkat bederatzi disko, Pelarrekin aurrena eta beste 8 dia imuntzo eta Belokiko diskoak. Ze ona. Eta, hemendik aurrera, ze proiektu dauka imuntzok? Momentuz, hori klasek ematen, ordu asko, lan asko daukat. Hortan, orduan, hainbeste denbora ez daukat, sormenerako, baina, tarteka, hain naiz materiala biltzen, da, hori antolatutakoan agian egun ematen. Baina irakaslea ere, bazara, trikitixa irakaslea, ez? Bai, hori da. Eta zenbat ikasleo dituzu? Asko, dauzkat nabil 3 musika eskolatan, Zarautzen, Azpeitin da Zumarragan da bai. Eta ni, duela 25 urte zure gana etortzen nintzen Azpeitira trikitixa ikasten. Bai, alaxe da bai. Eta nolako ikaslea nintzen ba? Bueno... Oina hemen kamera dagoela aurrean, esan egia, oin. Bueno, a ber, gauza bat, esan behar da, zu etzinan etorri bat ikasi gaben edan, hor ja bidetxo bat egin da, eta oso klase interesanteak izaten zian, zuek etortzen zinaten, zu eta beste bat, bi etortzen zinaten handikan, Bizkaitik, eta beti izan, deskubritzea etortzen zinaten, orduan, alako pieza norena da, eta estilo hau nola, eta orduan, pasatzen zilean goiza, guatzen zea? Tita batean. Larun bat goiza izaten zen, eta tita batean pasatzen zen, eta gu Gipuzkoar trikitixa nahi genuen ezagutu. Hori bai, etortzen zineten hor dana jatera. Bueno, eskerrik asko itzordu egitearren, placer bat zu berriz ere ikustea, eta haupa imuntzo da Beloki. Horrek eta. Juan Ramon Azpitarte trikitilari haundia eta 25 urte eta gero berriz ere ikusi nuen eta zelako konpromesuan irea bera aurrean ikusi eta ia ze esango zuen, ia zelako ikaslean nintzen eta horrelako kontuak. Zenbat disko bikain kaleratu dituen Imuntzo eta Beloki, amen, zein da kamera? Imuntzo eta Beloki bezala, behitu trikrisia, zenbat eta zenbat disko kaleratu dituen eta zelako ibilbide oparoa izan duen Imuntzo. Orain antza denez 10. disko ere egin behar omen du, eta nik ezin nuen alde batera utzi aukera hau eta berarekin jo behar nuen pieza bat. 25 urte eta gero zer ikasiko eta berarekin jotako eta ikasitako arinarin bat berriz ere joko dugu, rekreazioa egingo dugu eta aurrera, aupa Imuntzo, zu bai zu maixua. Aupa Imuntzo! Bueno, Imuntzo, eskerrik asko, hitzorduagatik, berriz ere aurrean eta hitzeiteagatik eta horren jatorri izateagatik eta beste 25 urte ez igaro, berriz ere geratu beharko gara, hori da. Aupa, Imuntzo. Aupa, mila eskerra guz, zoragarri. Eskerrik asko. Aizu, bengo, badakiguzu dantzari finea eta dantzari ona ere bazarela. Zuk ere kale jiran esperientzia pixka badukazula, ze kalean dantzan hasitakoa zarelako. Bai. Eta jende asko ezagutzen da kalean dantzan, ez da?
Bai, azkenian batez ere artista pila bat, eta mundu guztikoak batez ere Donostin eta Euskal Herrian orokorrean zango nun, pozten dela jende pila bat honea zeakitea, showak toitea kalian, bizka bat eskatuz bolontatezko diru bat hori dena, eta bai. Esango diogu bati gurekin hitz egin nahi ote duen edo? Proba egingo dugu. Ibon Taboada, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Bueno, aizu, Ibon, konta iguzu zeuk, nola ezagutu zenuten elkar zuek? Auskalo, baina bai, dantzan izan zen, da eske indegu baina arte 2000 gauz, baina ia danak dantzakin hasi zian. Ibon, eta zuk ezagutu zenuenean, nola zen, Bengo edo Aitor? Bilak ezagutu ditut. Nere ustez, ezagutu nuen lehenengo Aitor. Lehenengo pertsona eta gero ja pizkanaka Bengo ikusten hasi nintzen. Eta elkar ezagutzen ari zinetela, Bengok esan zizun dantza egiteaz gain musika ere egiten zuela. Nola sortu zen zuen arteko elkarlan hori? Bai, bueno, hasi zen dantzakin, ez? Bilok dantzari jagea, da gero, bai, urteak pasata, hasi zen erakusten, berak egiten zituen lan ezberdinak, ez? Da gauz batek da bestiak bideo batzukitea eraman zigun. Baize, Bengo, askotan casting eta kurrikulum handiri gabe kalean ezagutzen dira kontaktu honenak. Bai, azkenin hori ez, ezagutu ginen sandun behar bezala duela esangon ez zibon zemat, 14 urte, igual, 13, hola. Txiki-txiki jalitzen ditago zenaz. Eta hoxe, behar zekan kamara bat, nik iden nintzen nola kantak nire gela, nola pixkat modu traketxo batean zan nion. Ze, iten dugu zerbait, eta santzen, nik egizut bideo bat. Eta behaiak kriston makinazen bideoak iten, eta nik nenekan maila asko eta iten un pixkatena super traketx eta hola. Baina, bueno, intzizkian bideoak eta hor daude, bai. Lehenengo bideoklipak elkarrekin ere grabatu zenituzten esaterako denbora eta oiu. Ibon, erraza da Bengorekin lan egitea? Eske buelta bat emate dugu, kamara hartze dugu, eta magia teatzea. Osea, denboran ikusten da, ez? 2000 buelta eman ditugu, 2000 aldiz indeu dantza batea, bakarrikan izan zen bideo bat bestian atzian jarri, da ikustea, ez? Naturaltasuna da bion artean daun kimika, ez? Bai, Bengo esan digute, zuek bideoklipak grabatzera joaten zaretenean, improvisazioak ere baduela bere lekua. Bai, hola, bai. Egia, esan duen bezala, beak ez, laguna ganez, ekartzen ginen esan genuen, bueno, pixkat, egia lekua bagenek igula, ez? Bideo enten aldugun hain da, mendira jugun, honen gatikan, eta hortikan aurrera jazen, jartzen ginen bideek, eta egiten dugu hau ez eta pixka bat momentuko, ez? Genitxun sentipenak edoi pixkat irudiekin da jartzen, eta esan duen beak bezala, denbora izan zen, 8 urtez edo genitxun gauzakola grabatuak, esan genuen, ez? Dugu iten kanta nahiko zea zen, ez? Gaina pandemia baten barruan ginen taola, da esan genuen, inberrian bideoklip bat abesten eta ez dakize, ingo dugu, ditugu momentu guztiak sartu bideo batean, eta hola zen genuen. Bai. Ibon, diskoa gustatu zaizu? Bizirik? Kristona. Kristona. Ikusten da, eukidun, evoluzioa, baina ebai, leheno egiten zuna ebai disko barruan dago, ez? Bi gauzak ikusteia. Berria eta bere benetako pertsona. Orduan, niretzat kriston diskoa da, bai. Gozatuko dugu guk ere disko hori. Ibon Taboada, eskerrik asko, sorpreso ematen laguntzeatik, bezarka da. Venga, bro. Ondo segi. Izan, agur. Eta iritsi da jolas egiteko momentua, iritsi da denok zein joan den momentua, gurekin delako Zirzar Jon Garate, Arratsaldeon! Arratsaldeon, hola gustatzen zait, denon zaitzen denten momentua, bai, hautsi da. Bi taldetan banatuko zaten lehiatzeko lehia gogorra Zirzar, eta taldeak zein izango dian, hemen jarriko zate Bengo eta Xabi, eta hemen Maialen eta Agus. Torri lazai, bago! Arratsaldeon. Venga. Ni artistarekin orduan. Noski baiet. Irabazteko asmoz danok,
badakizue gaur hemen partide bat, lehia bat egingo dugula, baino baita ere badakizue Xabi eta Maialenen arteko pike bat badagola. Orain arte Xabik 15 irabazi ditu eta Maialenek 21. Baina guri etzaigu gustatzen hitz egitea, hola hitzen hitzeiteatik. Datuekin gatoz. Eta datuak hau dira, grafiko bat ekarri dugu, estadistikak sartu mesedez. Hauxe da Maialenena. Beira, Maialen, baina bukera alden gehatu inda. Xabi datorro bain, beira, Xabi, jaka! Azken boladan aire remontatzen. Bai, beraz gaur ze gertatuko ote da, tartea txikituko da, ondituko da, ikusiko dau. Lehiatzen aztara bat. Bale? Bai. Bagoaz ba, Rafaga, Zirza! Zirza! Publiko bat! Osondo! Lehenengo proba beti bezala galdera azkarrekin hasiko gea, ez badakizu erantzuna eta paso egin nahi badezue, zirzartezan. Paso egiteko, zirzar. Saria hemen dago, gordeta, agus. Gero ikusiko zuen. Gero hori, zuekin noa lehen da bizi, bale? Zuek libre? Bai. Prest? Bai. Venga. Maialen, lau taupada izan zen Bengoren lehenengo diskoa, zein urtetan kaleratu zuen, 2008an edo 2008 batean? 2008an. 20 batean. Agus, Bengo bere hasieretan Oiartzuneko zein tokitan aritzen zen dantzan, plazan edo frontoian? Frontoian. Bai. Maialen, Bengo artista izateaz gain irakaslere bada, egia do gezurra? Gezurra. Egia. Agus, 1980an Maialen Artzaioz jaio zen urtean kaleratu zuten Imuntzo eta Pelokik beraien lehenengo diskoa, Joezak. Egia do gezurra? Gezurra. Egia. Gezurra, 81an izan zen. Maialen, zein disko kaleratu zen lehenango? Korrontziren koplariak edo Bengoren lau taupada? Koplariak. Bai, 2008an eta Bengo 2008an. Eta Agus, Bengo etxea alderantziz irakurrita aesteognez da. Egia do gezurra? Egia. Bai, oso ondo. Egia. Oso ondo. Hauka ekipo. Oin beste talde ekin, Apa, Bengo, Xabi. A ver. Venga, topera. Prest. Bai. Xabi, non sortu zen hip-hop kultura? New Yorken edo Londresen? New Yorken. Bai. Bengo, zein izen abizenek ditu letra gehiago? Agus Barandiaranek edo Aitor Bengoetxeak? Aitor Bengoetxeak. 2-15. Xabi, zein jaio zen lehenengo? Bengo edo Kiliki Fresko? Kiliki Fresko. Bengo, 97an, Kiliki Fresko 99an. Bengo, zenbat biztanle ditu Oiartzunek? 10.000 inguru edo 12.000 inguru? Bai, oso ondo, 10.000. Xabi, urrungo izenetatik zein ez da Bengoren abestia? Denbora, oraindik gazte edo bihar-biharkoa? Bihar-biharkoa. Bai. Eta, Bengo, 1976an, Xabi Zukia jaio zen urtean, sortu zen Itoiz taldea. Egia o gezurra? Egia. Gezurra, 78an. Bueno, vale, ondo. Bi urtengatik. Oso ondo, oso ondo. Irikoteak oso ondo aritu zate, markagailu errepasatu behar dugu, sartu hor. Venga, irula. Puntu bateko aldea zer da, ba. Puntu bat. Bigarrengo txandaragoa zabain, Rafaga, Zirza! Haba! Zirza! Publiko bat! Oso ondo, zilarrezko galderen txanda da orain, hauek 3 puntu balio dute bakoitzak, eta jongo gea, lehen da biziko galdera zuentzada, bigarrengoa zuentzai. 3 puntu gatik, eta ze jolaz asmatu dugu? Makabro xamarrak aso, baino nola Bengo zure diskoak bizirik izena duen, gu jarriko ditugu ETV-ko telesail batzutako momentu batzuk, eta zuek asmatu berdezuek pertsonaia bizirik gatuko anobilda. Telesailean, estena hortan. Bai, estena hortan, bale. Lehenengo bideoa da zuentzat Augusto Maialen sartu mesedez. Venga, Alberto, tira. Gainera, lotan geratzearen kontu hau itzegin da daukagu, eta badakizu ez zaidala gustatzen? Bale. Hilda. Itxo, hori da ziera, eskamak entzen 2016. Galdera da, Garbineren amorantea bizirik dago edo hilda? Nik uste noen Goenkale zela. Ez, eskamak entzen zen. Orduan ez dakit. Goenkale, seguro? Bizirik edo hilda, bat esan Bizirik edo hilda. Ni bizirik esan luke. Bizirik. Bizirik gehatua, Garbineren amorantea. Bai. Ikusi dezagun erantzuna sartu bideoa? Venga, Alberto, mugitu. Ai, la hostia. Ilegin dinat. Arrua jotzen. Beste balago dizin dago. Ze pena. Este zu asmatu. Pena, ilintzalako pena. Este zu asmatu, 3 puntu, ez ditu ez eraman. Urrengo galdera. Makabro xamarra, Bai. Urrengo galdera. Urrengo galdera zuentzako.
bideoaren hasiera jarri, gero dator galdera. Egiz. Tira! Hau bai, hau Goenkale da, 2006ko irudiak dira. Andonik tiro eman dio Nekaneri, baina Nekare hil alda, bai edo ez. Bizirik edo hil da. Ni bizirik esango nuke. Bai, bizirik. Bizirik. Jolazo nahi dago, bizirik. Bueno, bideoa sartu erantzuna. Segetatzen da hemen. Kuku genuen bera... Bion artean prestatu genuen guztia. Bere hilketarena alegia. Gezurrezko balak eta gezurrezko odola erabili genituen. Oso ondo, bizirik. Oso ondo. Eta azkeneko galdera daukagu hemen, oso ondo, bizirik. Azkeneko galdera daukagu hemen eta hau bientzako da. Beraz, galdera botako dut, eta gero bat, bita hiru esan dagoan. Hau azkena da? Proba ontarako azkena, bai. Eta gero pulsadorei eman. Bale, beraz, azteko bideoa sartu. Aitona! Aitona! Eskuak atzera? Bai, eskuak atzean. Hau zan, pilotari telesaila. Martzialei bihotzeko batek eman dio. Baina hilko da, edo ez. Eskuak atzean. Bat, bita hiru, Bai, bat, bi, eta hiru. Xabik eman dio. Bai, eta piztu da. Esatezu. Bihotzeko baino, igual gio ondo do. Venga, bizirik esango dugu. Ez dakit. Venga, bizirik, gaur biziriken eguna da. Gaur ondo da. Gaur propaganda egin behar dugu bizirik. Oida, gaur bizirik. Bueno, alda martzial, bizirik ateako alda, sartu bideoa. Martzial, poste nahi zondo ikusteaz. Eta ni, zoazke ikusteaz. Aupa, Martzial! Bueno, beste 3 puntu eraman dituzue, 3 eta 6. Guztira nola gatoa kontua. Tartea, mira. Epa! 9 eta 4. Berdinketa egon daiteke. Bai, berdinketa egon daiteke. Ikusiko dau, 5 puntuko aldea dago, Rafaga, Zirza. Epa! Zirzar! Publiko bat! 5 puntuko aldea dago zuek aurretik, baina galdera honek 5 puntu balio du. Asmatze badezue 5 puntu, galtze badezue ez bazue asmatzen 5 puntu kendu. Beraz, hemen erabakiko da. Ikusiko duze gertatukoan. Aldugu pasa, ez? Bai. Entzungo dugu. Nebezue ez apaldu. Jolasa aldatu indau. Gaurko azkeneko jolasa izango da abesti bati buruzkoa. Guk abesti bat sartuko dugu, eta galderek ez da ongo. Abesti bat sartuko dugu, eta zuek badakizuenen ze kantadan, eman, eta harrek erantzen du, lehen da bizi asmatzen duna zein da kanta. Kanta ezagutu behar dugu. Bai, kanta ezaguna da. Asmatze badezue, eman. Zema segundu entzungo dugu? Ez, nahi duzuen guztia. Lehen da bizi ematen dionak, asmatzen dunak. Eta zer esan behar dugu? Kanta, taldea, izena? Kanta, pixka kantatu edo izena, bai. Vale, venga. Bagoaz? Bai. Hoxe da, azkeneko galdera, azkeneko proba, tirapu. Kanta. Joder. Benito Lertzuti. Kanta. Udazken koloreta. Aurreneko segundu. Tirapu erantzuna zeintza. Udazken koloreta. Oso ondo. Oso ondo. Asmatu dezue, 5 puntu zuen, nola geratu da kontua? Sekula ez da gertatu. Bai, inoiz ez da gertatu hau. Ikusiko dugu gero Xabi Tamaioren liga nola gehituko daun hau, basaria bien arten banatu bertu. Oso, ke? Ikusi nola. Gaur, Zirzart, bihotzean eraman dezuzuen beterako, gaurko saria zer da? Zirzarteko txapa! Bihotzean! Aupa! Hau ere ikusteko geunden. Pentsa zen batin ditugun, Zirzar lehiaketak mugak hausten jarraitzen du, Mugak hausten jarraitzen du. Zorionekoak gutxapa dagoelako, Aizu, bengo, badakizu zer pentsatzen ari garen? BBK Laifen jotzea zer izango da hori? Ez da, zuretzat hori egun berezi izango da, noski? Bai, ez dakat ez da pentsatuan nola izango den, minio azkenin hainbeste jenden aurrian egotiak eta hori, bere, azkenin dizu impactatu igual lehenko dotekan ez, Sabelea goian ez dakize,
Eta, bueno, nik uste espero dela politia izatea, eta bintzatu izan dutena leheno, disfrutatzea azkenin musika hortako dela. Eta bixe. Zu, oholtza gainera igo aurretik urduri jartzen zaren horietakoa zara? Ni bai. Edo seguru sentitzen zara? Bai, bine uste dut ona dela urduritasun punto jokitzea. Beti izatea, bai. Bai, azkenian, dantzatola ibilina zenez, ezagutzeu pixka nire gorputatu dena, orduan bakit noiz nozen ondo eta noiz ez. Eta urduritasun puntu hoi beti kontrolatua gotia, baina eukitziak nik uste matizula oholtza gainean beti, ez? Erne egotea, ez? Erne egotia, eustra gauza balin bada postu hortza, oza... Eta esango nun, beti kontrolpian dakazun momentutik aurrea, ona dela. Eta Kobetamendikoaren neurriko kontzertu baten kasuan, horrek zertan eragingo duzugan, hainbeste milaka lagun izan aurrean? Ba, nahi pasan eguna da, jende asko aurrian abestiak ematitela, lotxa gutxigo, jende gutxin aurrian meño. Agian, banaka ikusten ez dituzulako? Bai, azkenin, balin maz daude, ezakin hona zan, borobil moduko batean, da jendea zure gertu balin bado, ematen dizu, ostra, hemen daude ez, bino, azkenin, oholtza gaine hortan, jende guztia hor dago disfrutatzen olako ekitaldi batean, eta hola, eta, a ber, bi gauztan mateizu beti zea, oi ez, bino... Bai, presioa igual, jende gutxi dagoenean, ez? Bai, eta, nik zango nintzun, kasuak eta kasu dobela, ez dela eguneko unian gauzatu bestia, bino... Ere mazele guani bai sorpresak, jende asko aurrian lasa jogotia, eta gero jende gutxi aurrian zatera, ostia, urdu, no, ez? Urdu ez dakit. Bengo, plazera handi bat izan da zu hemen izatea, gogoratuko dugu bizirik dela Bengoren azken lan berria, disko berria, eta horregantzen herri-zerri eta kontzertuz kontzertu gozatzeko aukera izango dugu. Asteburun baterako Laudion. Hoi da. Eta hortik aurrera, eskerrik asko gombiak egin berriro. Mila esker. Biba zu. Mila esker. Biba guz, eskerrik asko zuri ere, ondo segi. Xabi. Bai. Hau seguret zen, gertatzen. Bai, Maialen, ikaragarria da. Agian ze izango da, gaur gaueko partiduko aurre berba, berdinketa egon daiteke gaur gauean. Agian. Bai, izan daiteke, Ariz Gamboa, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote eta arratsaldeon ikusentzule guztioi eta bereziki arratsaldeon futbola gustatzen zaizuen guztioi, badakizue gaur partido ederra daukagula eta berdinketa, nik uste ez dugula eukiko, Ez dakit zergatik, baina nik uste dut Osasunak gaur irabazi egingo duela. Zenbat irabaziko du, Aritz? Porra egitera ausartzen zara? Ez, ni porrak egiten oso txarra naiz eta ez dut gafe izan nahi, beraz utz dezagun irabazi behar duela, argi eta garbi ni horren alde naholako, baina, bueno, edozein kasutan ere euskal talde batek irabaziko du, beraz gaur euskaldun guztiok irabazle. Eta gaur zer duzu zure inguruan, zer erakutsi behar diguzu? Nire inguruan ardiak dauzkat, eta atzo erakutsi nizuen, hemen jarraitzen duela Shaquille O'Nealek, baina horrek badakizue haragitarako bidea hartuko duela, etorri nerekin pixka bat, batzuk ere ez dira haragitara joaten, bertan ere gelditzen dira, eta hemen jaiotakoak dira, beltzak dira, goazen bilatzera hemen topatzen dugun, aurten aurrerako utzitako beltza. Ia. Benetan? Ara. Lehenbizikoak ikusten duenak esan dezala, mesedez. Hemen dauzkagu denak. Horrez esan nahi du. A ber, norbaitek ikusi duen. Ez dut ikusten. Ara. Nun dago? Handago bukaeran? Bai, askaren atzean. Askaren atzean dago. Ados. Eta naiz akordatzen honi izenik jarri genion, bikote, baino hau bai aurrerako denez, agian okurritu beharko litzaiguke izentxo bat jarri eta horrela hemendik aurrera segimena egiteko. Eta iruditzen zaizue. Hori EMEA izango da, ezta? Orduan jarriko diogu nola... EMEA, ekipoako EMEA, Barrakuz, jarriko dugu. EMEA, Maialen Arzaios, EMEA. Nik proposatzen dudana da... EMEA, Ni proposatzen dudana da Xabiri aukera ez ematea izena aukeratzeko. Azken aldian aukeratzen ari dituenekin ezakit asmatzen ari dote den. Baina, pentsa dezagun eta jakin, egunero hemen eukiko dugula izenaren zai. Agian ikusleren batek badauka idei kutxunen bat, jarri genie zaioke izen hori, ez dakit. Baina denbora badaukagu. Hor dago, begira, sekolo, hori bai. Bueno, badakizue, Aritzen Arkumearen izen proposamen bat balin badukazue, 600-44-5 bidali horra proposamenak eta guk aipatuko ditugu. Eta gaurko bideoa zerri buruzkoa da, Aritz? Bueno, badakizue ere ardiak bezala potxokak baditugula, ez hainbeste, baina potxokak sailean egoten dira ere. Hau baserritarrek badakizue, baina baserria edo ezagutu ez duzuenok, edo behorrak ezagutu ez dituzuenok, jakin behar duzuena da, sailka antolatzen direla. Eta
Saila nola antolatu, irizpide batzuk kontutan eduki behar dira, noski, behorrak diren animali, diren bezala, beren ohiturak dituztelako eta beren beharrak. Eta horretaz dijoa, gaurko erreportajea, behor saila nola antolatu. Ikusi zazue. Behor sail bat antolatzeko orduan irizpide batzu garbi eduki behar ditugu. Demagun, behor sail bat dela, hain zuzen ere, potokak erditzeko dauzkagun eme talde bat. Horretarako noski kamazai bat beharko da. Kamazaia zaldiari deitzen zaio, baina zaldi berezia da. Alegia, potoka guzti horiek ernalduko dituen kamazaia edo zaldia izango da. Honek behor saila babestu egingo du eta beti nolabait ere elkartuta mantentzeko ardura hartuko du. Bere funtzio nagusia, behor horiek ernaltzea, hain zuzen ere, hauen alta ielaldia datorrenean. Bestetik, beti talde horretan egongo direna dira, pottoka horiek erditutako moxalak, eta moxal horiek pasatuko dira behokak eta zaldikoak izatea. Kamazaiak soilik onartuko ditu 2 urtez azpikoak diren behoka eta zaldikoak. Ordura arte bere taldearen parte onartuko ditu. Baina hauek heldutasunera iristen diren momentuan, gutxi gora bera 2 urterekin, orduan kamazaiak erabaki dezake bai zaldikoak kanporatzea eta bai behokak kanporatzea. Hau normalean endogamia ekiditeko sistema instintibo bat da. Horrela, bere genetika pilatzea ekiditen du, eta beti bilatuko du sail horretara bere genetika ez daukan beste behoka bat edo beste behor bat sartzea. Kopuru hau normalean 10 behorrez osatua izaten da, baina normalean muga hori kamazaiak jarriko du. Guk garbi daukaguna da, talde hori osatzerakoan ezin dugula kamazaiak onartuko ez duen behorrik bertan euki. Bestela, kamazaiak kanporatzeko saiakera egingo du, hau kanporatua izan arte. Kamazaiak kanporatzen dituen behoka hoiekin beste talde bat egin beharko genuke. Eta noski talde honek ere kamazai bat beharko luke. Hortaz, behor kopuruen arabera, talde ezberdinak eduki beharko ditugu eta taldeka kudeatu beharko ditugu modu berezituan sail hauek. Egin ezazu egin behar dezuna, negu gorriak ekere alazioen, askatasuna maitasuna zugan daude. Amarekin egoten diren moxalek normalean 6 hilabete gutxienez egin behar dute amaren esnea eranaz. Hortik aurrera, askok ohitura hartzen dute, ja moxala amaren magaletik baztertzea. Moxal hauek denbora gehiago egiten dute amarengandik aparte, 6 hilabetetik aurrera, eta gainera beraien loturak gero eta sendoagoak dira gainontzeko taldeko moxal eta pottokekin. Horrek aukera ematen digu amaren esnetik beraiekin talde kudeak eta propio bat egitea. Oso ohikoa izaten da, moxal horiek 6 hilabete dauzkatenean tititi kendu eta sail propio bat sortzea, hauek 15 hilabete dauzkaten arte. Orduan, eramaten bait dira haragitarako animalia hauek. Gure kasuan, behor saila aukeratzerakoan pottokak ditugunez eta hauek estandar arrazial batean sartzen direnez, beraien kolorea, gorpuzkera eta formen ondorioz aukeratzen ditugu, bai etxean aurrerako gelditzen diren behorrak, baita eukiko dugun kamazaia. Aritz, eta benetan atentzioa eman digu zure inguruan, ze lasai, ezta? Moxalak eta behorrak zure eskutik jaten eta ze lasaitasunarekin zeuden. Bai, hauek ohituta daude, eskura eginda daude, eta, segun eta zenbat denbora ematen duzun beraiekin, gertu eta gertutasun fisiko horretara ohituta, ohitura hori berehala hartzen dute, baina, ojo, ze gero mendira dijoa zenean, eta orduan denbora dexente pasatzen dutenean, hartzaia ikusi gabe, edo kasu hontan, zamaltzaia ikusi gabe, orduan gero eta mesfidantza handiago hartzen dute. Pottokak oso basatiak dira eta basa ibili behar dira, hauek ez dute etxalde barrua ikusten, hala ere oso gozo hurbiltzen zaizkigu
tarteka ere karamelotxo bat ematen diegulako eta harren usainean. Ariz Gamboa, eskerrik asko bihar platoan izango zaitugu, eta gaur Jose Angel Iribarrandiaren 80 urte betetze eguna da, zorionak Jose Angel, bihar zuri buruz zuri eskenitako saioa egingo dugu. Eta bihar bigarrengo orduan Maialen Aspe pertigista izango dugu gurean, gonbidatu bikaina ezaztu 8:00 aurrera, hementxe ETV baten euskaraz, Osasuna eta Atletiken arteko partidua orain eguraldia. Bibagu! Eta biba zuen!